Sería ansiedad la pregunta, Mike. Azken asteetan Espainiako gobernuak ziurrenik entzun duzue Odio, atxerekin Odio izeneko tresna digital berri bat aurkeztu du. Estatu mailan sare sozialetan mezu toxikoak noraino iristen diren arakatzeko eta neurtzeko diseinatutako programa informatiko bat da. Programaren helburua batez ere gero eta kezkagarriagoa den arazo bati zifratzeatzak jartzea da eta ziurtasunez jakitea zein den diskurtso mota hoien eragina interneten badakigunez azkar partekatzen direnak. Tresna hori batez ere arrazakeriaren eta xenofobiaren Espainiako behatokiak erabiliko du interneteko gorroto delituei buruzko txostenak egin ditzan, hori da bere helburua, baino depende non entzun duzuen berri hau ziurrenik erakurri duzue ere erraminta hau gure kontrolerako erabiliko dela. Ez da horrela, eta argi esan behar dugu ere batzutan erraminta batzuk aurkezten dira edo neurri batzuk aurkezten dira arazo batzuk kontrolatzeko nahian, kasu honetan Odio atxerekin, Odio hau ez da kasua, erraminta akademiko bat izango da eta talde batzuk edo politiko batzuk esaten duten arren, kontrol hori ez da eragingo erraminta honen bidez. Horretaz aparte, beste neurriak martxan jartzen ari dira, adibidez adingabekoen kontrola interneten edo, baino ez da erraminta honen helburua. Eta hau guztia esan da zerean zehar martxan jarriko dugu teknologiari buruz hitz egiteko hurrengo ordu betean, eta horretarako heldu da, esan dezakegu heldu berri dela ni editorial hau edo komentario egiten ari nuen bitartean sartu delako eseri mikrofonoa prestatu eta guzti Borja Arbosa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Iñigo. En plan sigiloso, katutxo bat bezera hemen, boltzakendo eta guzti hori oso ondo sortatu duzu. Pero ez gaude azkenengo momentuan agiar, baina justo momentuan, sartzeko momentuan pres gaude. Bueno, ni zure mikrofonoa irekitzen dudanean hor bazaude, listo, nahiko. Ze moduz, astea, nora zure bizitza, nola horrelako kontu guztiak, ondo? Bai, ondo, aste santua ja justu punta-puntan dago asteko, orduan planak prestatzen eta horrelako, eta ikustenari, eguraldia onura ekarriko digun aste santu honetan. Azkenengo asteak pizkat onak ziruditen, baina pare bat egun baietz eta beste egunetan euria goiti bera, ez dakigu zer espero. Bai, gainera badakizu beti bezala eguraldiaren kontuan 3 egun baino gehiago begiratzea ez duela merezi. De hecho, ni atzo konkretuki buelta bat eman nuen Bilbotik pentsatu zeuria egingo zuela, hori ikusi nuelako pasaren astean, ez da kasu izan. Orduan, badakizu eguraldia beti 3 egunetan gehienez. Eguraldi loteria daukagu hemen. Bueno, baita, baina hori da azken urteetako esango nuke kontua, aldaketa klimatikoa. Betiko kontua izan da niretzat. Betikoa baita, baina orain dirudenez, neguan batez ere bero gehiago egiten ari du,
euri pizkat gutxiago, bueno, aldaketak egon dira eguraldian esango nuke, baino beti bezala, 3 egun baino gehiago ezin dira aurre ikusi. Aurre ikusteari buruz hitz egiten... Zer modu zure astea? Bueno, nire astea ondo, nire astea orokorrean ez dakit, ondo junda, egia da teknologia arloan ezin dudala zer gehiagi komentatu, hau da, aste honetan ni gehien azpimarratuko nuena, fijate, izango litzateke Formula E kompetizioa egin dela Madrilen, konkretuki Jarama zirkuituan, eta azpimarratuko nuke, dokumentatuko nuke, batez ere alde batetik kotxe elektrikoak direlako, monoplaza elektrikoak direlako, eta bestetik nahiko ekitaldi ona montatu dutelako, diru gehiegi ez gastatzen, hau da, ez dute zirkuitu berri bat egin, por lo que sea ez zelako behar, eta nahiko ekitaldi ona, jendetsua, sarrera, bueno, nahiko merkeak, nahiko eskuragarriak, jende asko egon da, komunikabide asko egin dute edapena, YouTubeen ere ikusgai egon da hainbat kanaletan gainera, ez dakit, zuzenean, bideoarekin eta guzti, hau da, kanale asko daude Formula Eko jarraipen hori egiten kanal ofizialaz aparte, eta hori baita ere berri hona da kompetiziorako edapen asko izaten ari duelako, pues, jo que se, oso ondo, gustatu egin zait. Horrela, orokorrean, ez dut karrera begira, ez dut karrera ikusi. Hau da, kompetizioa bera ez dut ikusi, baina ikusi dudana oso nahiko ondo antolatuta egon da, orduan, begira. Ni bai ikusi nun pizka bat bakarrik ez nun guzti ikusi, baina bai buelta batzuk, eta esan behar dut gutxienez Espainian Formula E urte honetan espektazio gehiagorekin ikusten ari dela, lehenik eta behin Eprix hau sartu dela lehen aldiz, hau da ez da lehen aldia Espainian egiten dela, baina bai Madrilen, eta baita ere piloto bat espainiarra dagoelako, bai. Talde bat erdi espainiarra dagoelako, eta hori baita ere pizka bat impultso eman du adibidez komunikabideek, Televisión Española adibidez eskubideak erostea eta lehiaketak zuzenean emotea. Bazituen, Televisión Española bazituen duela 2-3 urte. Bai, ustez zuzenean emoteko ematen zuten ematen. Egia da ere, eta laburpenak eta horrelako gauzak. Norbeiz komentatu dugula, zera, Televisión Españolan konkretuki teledeporten, kirol asko ematen dira, baina egia da ere bueno, komentarista maila esango nuke, nork komentatzen duen eragin asko dauka, eta baita zenbat baliabide bideratzen dituzten kirol bakoitzerako. Eta nire gusturako kasu honetan bueno, nahiko eskasa izaten da komentario edo narrazio maila teledeporten formularako, konkretuki. Horretaz aparte, bueno, kurioso izan bueno, iruditu zen, batean ere Pepe Martí pasaden urtean zegoela Formula 2 eta pasatu da Formula Ean egotera batez ere Formula batean ezuelako lekurik, eta batean dazonetik desaguerte egin da. Ja, ez da existitzen Pepe Martí, por lo que sea. Pero es que, en fin, mesedes eta favores. Ezin dira horrelako gauza. Bueno, bakoitzak beren... Es mi amiguito, es que, a ver... Ez da inbesterako, nik esan nuke gehiago dela, zuk ez daukazula eskubideak, eta hortan ez duzula inbeste gehiago nahi jarri, baina batez ere zu dirua irabazi behar duzu, eta zu dirua irabazten duzu zure lehiaketak promozionatzen dituzunean. Ja, ez azkenean gauza komertziala da. Ja, baina, bueno, en fin. Beste aldetik Espainiako telebistak edo besteak bai Formula Eko txapelketa bai hor jartzen dutela atentzioa, hainbeste elkarrizketak egin diote Pepe Martí edo besteako gidariei, baita ere lehiaketa honen arrazoiengatik. Esango dizut baita, adibidez, YouTubeko kanalak aipatzen ditun Soy Motor, adibidez, emititu zera, kompetizio asteburu
du osoa, bideoarekin, hau da, seinale ofiziala erabiliz, horrelako komunikabi txiki bat egin albadu olako estaldura, esango nuke eskubideak ez daudela bereziki garesti. Osea, Bai, baina ez da hainbeste garesti edo ez izateagatik, azkenean zuk ordaindu duzu, eta hor ja ez dute gutxi ordainduko, bat formula, edo bi, edo hiru, edo bestelako zure kompetizioak, emateagatik, kompetizio hie edo txapelketa hie emango diozu bola gehiago. Claro. Soy motor azkenean ez du eser ez. Baina sartu zure bat formulako kanalean, el Dazón F1 sartu baita ere beste kompetizio batzuk interesgarriak izan aldirenak. Digo yo, edo zure plataforman, ez dakit. Gogoratzen dut azkenengo daukate Eurosport, eta Eurosporten ematen da formula, Pasaden urtean, eske justo alderatuz, pasaden urtean nigoratzen dut Dazonen ematen zuten formulako laburpenak baita ere, edo ez dakit, horrelako zerbait. Baina, bueno, azkenean ikusi behar duzun ondago lehiaketa gehiago, agian ez zaizu inporta inbeste hor sartzea beste 30 kompetidorearekin, eta zure monopolioa gehiago eman nahi diozu denbora. Hori dira arrazoi empresarialak. Bai, berakadan dagoen monopolio hori, baina bueno, hori beste gauza bat da. Azkenean bat formula pixka bat esan dute formulako bidea hartu duela, baina hori beste debate, beste eztabaida bada. Bueno, beste eztabaida hoien artean teknologian murgilduko gara, horrelako berri batzuk berriak ez direnak, adibidez, eta ez gara gehiagi sartuko honetan, baino azken asteetan FBI-ko pertsona batek esan du, ez daukat datuan orden orain, bilatuko dut, FBI-ko zuzendaria dela Kash Patel esan du, jarraipena egiten dutela estatu batueko pertsonei aplikazioak eta mugikorrak ematen dituzten datuak erosiz. Sorpresa para nadie. Hori ez da berria, hori bagenekien gu. Berria da onartzea. Orduan, jakin desan zuten zuen datuak hor salgai daudela. Ez berriak diren artean... Baina ez bakarrik FBI-rentzako, erosi nahi dituen edo zein. Claro, ez que inteligentzia agentzia guztik, ni esango nuke horrelakoak egiten dituzte. Hau da, datuak badauzkate noinbaitik erosiko dituzte. Kontua da, nola heltzen da puntu horretara. Eta enredandoan adibidez komentatu dugu, aplikazio bat jisterakoan hainbat datu eskatzen baditu ez direnak beharrezkoak, lehenengo pentsatu behar dugu aplikazio hori ez dela egokia, eta bestetik ere pentsatu behar dugu ze egingo duten datu horiekin. Surprise, eta gero FBX erosi alditu lokalizazio datuak eta bar. Eta azkenean FBI agian zure azkenengo arazoa da, maltsurrak erostea eta gauza maltsurrak egitea horrelako datuekin, baina denok dakigun bezala maltsurrak erosten badute polizia atzetik jun bar da. Claro. Horretan gaude, baina hori ez nuke berri bezala izendatuko. Berria ez dena ere, baina ja materializatu egin dena izan da azkenik metabertsoa baztertu eta adimen artifizialera bideratu duela indarrak Metak, Mark Zuckerbergen enpresa. Kontuan izan behar dugu, metabertsoaren kontu hau, por supuesto, Mark Zuckerbergen zuzendaritzapean sortu zela, bera izan delako Metaren zuzendari bakarra, baino gainera bere irudipen oso pertsonal batean oinarritzen zela. Bere ametsa, bere ametsa, Martin Luther King bezala amets bat izan zuen, eta guztiok metabertsoan sartzen ginen gure betaurrekoekin eta hor egiten genuen bizitza. Spoiler ez. Gainera, datuak hartuta askoz errazago ulertzen da. Metak 80.000 milioi dolar inguru galdu ditu metabertsoaren garapenean, eta erabiltzaileak ez dira batere esanguratsuak izan kopuruan.
Orduan, bueno, diru guzti hori bideratu nahi dute adimen artifizialera, eta, bueno, dirudienez mantenduko dituzte orain arte zeukaten hainbat produktu metaversoarekin erlazioa zutenak, baina garapen hori ez da jarraituko. Baina, bueno, mantenduko dute momentuz eta gero ja ikusiko dugu. Ni oraindik gogoratzen dut egin dudan azkenengo erosketa Facebookekin, edo metarekin nahi baduzu. Bai. Gogoratzen duzu komentatu nuela benen programan meta portal egiteko bideokonferentzia. Bueno, hor mantentzen da eta WhatsAppekin egin aldituzu deiak, baina bestea egin zuen beste guztia, Amazonen Alexarekin izan bateragarritasuna edo bestelako aplikazioak, Prime edo zer, hori guztira pikutara joan da. Egin alduzun gauza bakarra aparato horrekin da WhatsAppeko dodeiak. Bueno, a ver, komentatu... Eta hori por dejar algo. Claro, komentatu genuna. Ja, pisa papeles bat ez da bihurtu, zorionez. Erabilera batzuentzako, kurioso edo erabilgarri izan leike, norbaiti bideodei bat egiteko eta bera telebistan ikusteko modu errazean eta konfiguraziorik gabe, bondo, bale, bai, baina berez, aparatu hori ez zuen... Bai. Ez zuen... Horazten zen eta hor bukatu da. Bai, horretan gaude. Azkenean, bueno, metaren egoera nahiko komplikatua da, batez ere, orekatu behar dutelako, produktu bat hilzorian dagoena, Facebooken kasua dela, azkenean Facebooken diru asko sartzen ari dute, eta esfortzu asko, eta, bueno, produktu osagarri eta asko saiatzen ari dituzte Facebooken entorno horretan, baina Facebook ez doa, hau da, gazteriak ez dauka Facebookeko akonturik. Ez daukat Instagram. Daukat Instagram, orduan hor erabiltzaileak badaude, eta egia da Europan batez ere WhatsApp dela defektuzko mesularitza zerbitzua. Bai, baina WhatsApp ez du diru ematen bere kabuz. Orduan jarri behar diogu Meta AI, azken finean egiten duena baita da datua jasotzea, hori baita ere kontuan hartu behar dugu. Orduan, claro, ni suposatzen dut ere pertsonalki Mark Zuckerbergentzat Facebook hiltzea eta esatea, bueno, ni duela 25 urte sortu nuen plataforma itxi behar dugu, gogorra izan leikela, baino beharrezkoa. Horretara goaz. Ikusiko dugu zein izango den urrengo pausua, baina ziurrenik Meta agian beste izen batekin, ez dakigu, urrengo urteetan rekonbertsio nahiko garrantzitsua egin beharko du, nahi badu jarraitu denboran. Eta rekonbertsioi buruz hitz egiten, bi puntu dauzkagu, erlazio asko dauzkatenak, baino benetan ez hainbeste. Alde batetik, komentatuko dugu, informe bat argitaratu dela azken egunetan, beste datuen artean aipatzen duela argitaletxe txikiek, konkretuki interneteko komunikabideen argitaletxe txikiek, bisitarien 60% galdu dutela Googleen aldaketengatik. Bai, Raptive enpresak argitaratutako azken datuen arabera, argitaletxe txiki eta ertainek bilatzaietatik, batez ere Googleetik jasotzen duten trafikoa 60% jaitsi da 2023 urtetik. Kasualitate edo ez, adimen artifiziala esarri zuten momentutik. Hau da, mundu mailako krisi digital honek nitxoko webguneak eta eduki sortzaile independenteak jo ditu gogorren milioika erabiltzaile bideratzen zituzten estekak bilatzaileen lehen orrialdeetatik desagertu baitira hilabete gutxiren barruan. Eta hori, arrazoi nagusia noski Googleek bere algoritmoetan egin
egin dituen azken eguneraketak dira, eta bereziki helpful content update deitzen dutena, eta adimen artifizialean oinarritutako erantzun zuzenak deitzen dela AI overviews. Sistema berri honek Reddit eta Quora bezalako foretako mezuak eta marka handien webgunean lehen esten ditu, informazio espezializatua eskaintzen duten webgune txikiagoak ematen duten amaierara baztertuz. Azken finean, bueno... Ez daukate trafikorik ja. Hau uste dut Vox Populi dela, jakina dela, Googleen helburua gaur egun ez da hainbeste, badela ere, baina ez da hainbeste beste webgunetara bideretzea, eta ja de paso iragarki baten klik egiten baduzu, diru hori irabazten dute. Google bilatzailean ja nahi duena batez ere da Google geratzea. Hori da, geroz eta denbora gehiago edo klik gehiago egitea Googleen barruan, eta horretara doa AI overview sistema hau, eta bueno, estrategia guzti hori. Ez dira erdiko puntu bat izan nahi gehiago. Claro, hori da kontua, eta Geminirekin adibidez ere berdin egiten nahi dute, azken finean erabiltzaileak badoa adimen artifizial batera informazioa eskatzera, oso gutxitan ni esango nuke defektuz ja ez duela iturriak erakusten eskatzen ez badiozu, nire kasuan edo nire azken bilaketetan horrela izan da, orduan bueno, hori da Googleen helburua, hor mantentzea, gero begiratu beharko genuke haber informazio hori zehatza den, ez den zehatza, edo aldatzen ari duten, edo ez, ez esango nuke, baina, claro, adime artifizial batek baita ere bere kabuz funtzionatzen du, eta bere sesgoak ditu ere, gizakiak bezala. Dena den, beste kontu bat taularatuko dizut. Azken egunetan argitaratu da Noxbo, dela enpresa bat Formula TV, Bekia ekartelera eta bezalako komunikabideak argitaratzen dituena, jakinarazi da itxiko duela, eta bueno, komunikabide guztiak itxiko direla, urrengo asteetan, ziurrenik. Noxbon lan egiten duten eta lan egiten zutenek esan duten lehenengo gauza izan da arazoa ez dela adimen artifiziala, hau da, eta trafiko jeitziera, arazo izan, hori arazoren bat izan dela, edo arazo bat izan dela haientzat, baina arazo nagusia enpresa izteko esela hori izan da, kasu honetan presidentearen edo jabearen kudeaketa ez dela bat ere ona izan, soldata eskasak ordaintzen zituela, gastu desproportzionado eta zentzurik gabekoak, eta hori, azken finean saiatzen ari zuela, beste gauza bat egiten eta ez bere komunikabideak aurrera eramaten. Orduan, hor txampon berdinaren bi aurpegi, batetik hau komentatu duguna erronka bat da, bestetik enpresen kudeak eta ere begiratu behar da, ez delako bakarrik, claro, eske adimen artifiziala gauza gehiago daude. Bai, azkenean irudi hau esan dezakegu SEOren mundua guztiz buelta eman diola. Azkenean, orain dela urte pare batzuk adimen artifiziala popularra bihurtu baino lehen, jendeak ze nahi zuen, klikak eta bere webgunean bizitak eta hori dena bihurtzen zen edukiak, gero eta gehiago eduki jarri, eta deitzen landing pages webguneak deitzen direnak, eta hau da, eduki gehiago egin, eta bizita gehiago lortu, eta klik gehiago egin iragarkietan, eta horrela dirua irabazi. Hori dena pikutara junda. Eta ni lehenengo pertsonan, adibidez, kontatu dezaket, eta gian zu baita ere, Geminirekin izan dudan esperientziarekin 3 hilabete honetan, bakarrik. Hau da, abendutik ona ni frogatu dudanean gehiago erreminta hau. Eta adibidez, produktu bat erosteko, behar dudan produktu bat erosteko,
adimen artifizialari eskatu zer nahi dut, edo zer behar dut, edo zer, eta agian hiru aukera edo hiru produktu aukera ematen dit, eta ze prezio dauka bakoitzak, eta ze erlazio prezio kalitate, eta ze eskaintza izango dira interesgarriak merkatua hartuta, hau da, produktu hau 200 euro baino gutxiagotan ikusten baduzu, erosi zeren hori da prezio historiko basuena. Eta beste adibidez, ni bidai bat egin nahi dut eta planifikatu nahi dut hegazkina eta hotela, eta zer egin 2 egun edo 3 egunetan Parisen, Londresen, Berlinen. Ba, esaten du, bai, jun alzara data hauetan, edo agian joan naizara data honetan, baina ez bazaizu importa, ba, data hauetan hegazkinak dira, edo hegaldiak dira merkeenak. Eta leku hoietara jun nahi bazara, ba, hotela hartu hemen edo hemen, daudela nahiko gertu, edo badagola garraio publikoa hor juteko erraz, edo, hau da, informazio guztia ematen dizu klik bat egin barik. Eta hori da nire ustez, lehenik eta behin zu nahi duzuna, zuk ez duzu nabegatu nahi. Hau da, zuk ez duzu nahi 3 edo 4 hitz jartzea bilatzaile batean, eta esteka bat eman, eta sartu webgune honetan, eta gero beste honetan, eta gero konparatzaile batean, eta gero bat ez. Zu bakarrik kontatzen diozu plana, eta egiten dizu planifikazio guztia, eta esaten dizu, egin alduzu hau, edo hau, edo hau, eta ja, gutxi gora bera, eta gomendioekin, ziur zaudenean zer egin, edo ze hotel reserva, edo ze produktu erosi, edo zer, azkenean, bai, hor dauzu esteka, jun horra, eta pun, erosi, edo reserva egin, edo nahi duzuna, esteka bat, edo 2, edo 3 pultsatu, edo ez gehiago, azkenean, nahi baduzu, bai, zure kabuz egin alduzu baita ere, ikerketa ez bazara fidatzen, esaten baduzu, ba, bueno, agian, produktu hau ez da niretzako, edo ikusi nahi ditut ezaugarriak ja iturri originalengan, edo bilatu nahi dut nire kabuz beste esteka, beste produktu, beste denda batean, edo zer, baina, erosoa, oso erosoa da. Agian ez dakien pertsona batentzat oso erosoa, baina pizka bat ez dut esango maltzurra, baina bai oso gidatua zaude, orduan hor emaitzak kontrolatzen dituen adimen artifiziala edo makina edo donor saldu aldu milioika. Zeren azkenean jende asko eta asko ez dauka ideiarik teknologian, eta ez du ere jakin nahi, bakarrik gauza errazak nahi ditu. Orduan, eskatzen dut hau, ematen didazu hau, zenbat ordaindu, hau, eskerrik asko, agur. Begira, horrelako kasuetan, bilatzen ari nintzen, nire Geminiko erabilerari buruz ze komentatu, eta egia da, ni batez ere erabiltzen dudala informazio transformazioak egiteko. Adibidez, hemen komentatzen ditugun berriak laburtzeko, edo arazo teknikoak ikusteko zeintzuk, arazo teknikoak ikusteko zeintzuk diren baino, transkripzioak egiteko, hau da, pantalla argazki batetik testura pasatzeko, adibidez askotan erabiltzen dut, baina egia da ere, adibidez, azken egunetan erosi dudala landare bat, gerbera bat, konkretuki, eta nire gerbera triste da, horrela berak ajun egin da azken egunetan, eta Geminiri eskatu diot, edo galdetu diot, ze gertatzen zaion nire landareri. Hori bai, baina hori izan da bilaketa bat azkenengo 20-30 artean, hori bai ordezkatzen duela beste webgunetara joatea eta informazio hori beste iturrietatik hartzea. Adibidez ere, laneko kontuak direla eta begiratu behar izan dut baimen baten ezaugarriak eta nola eskatu eta bar. Hori, lehenengo momentuan eskatu nion Geminiri, gero junintzan nire hitzarmenaren testua irakurtzera, ze esaten zuen benetan ez nintzelako fidatzen, eta kasu honetan Gemini ez zuen erantzun zuzena eman,
batez ere hartzen ari zuelako informazioa beste hitzarmen batetik. Orduan, bueno, ni oraindik ez naiz hainbeste fidatzen, egia esan da, eta saiatzen naiz, ni uste ditudan gauzak merezi duela ikertzea gehiago eta nire kriterio propioa sartzea hor, egiten dut, bilaketa normalekin. Landarei buruz ez dakidala ezer, hor ja, adimen artifizialen eskuetan. Hor dago puntua. Ez dakizula ezer eta ez zenuke inor ordainduko, profesional bati ordainduko arazo horiek konpontzeko. Orduan azkenean, horrelako gauzak azkenean ez dugula hor inon dirua inbertitzen eta saiatzen garela egiten gure kabuz, eta adimen artifiziala agertu baino lehen, agian ez genuen ezer egiten, eta milagro edo denbora edo ez dakizer edo esperientzia edo pertsona bati agian ezagutzen duzuna, edo bakarrik froga eta akatza egiten zenun, eta momento hontan gutxienez segundu batzutan daukazu erantzun bat. Ona edo txarra, baina agian ez aizu gehiegi inporta txarra izatea, agian frogatzeko asmoa daukazu. Esango nizuke ere, pizkat ikuspegi hori osatzeko, hori gertatzen dela batez ere ezagutza generikoari buruzko gauzekin. Hau da, azkenengo berriekin eta komunikabideak horretan gaude egunerokotasunean, eta azkenengo berrietan ez da inbeste gertatzen, adibidez Googleek ez duelako AI overview hoiek sortzen momentuan bertan, egun batzuk pasatzen dira gertakari batetik bere overview sortzen duen arte. Orduan, berrietan ez da inbeste gertatzen. Orduan, komunikabide batzuk hor ere esaten dutela, claro, eske Google tal, Google esan dako erronka bat da, baino kaso askotan trafiko hori jarraitzen du, eta komunikabide handi batzuk, Radio Televisión Española adibidez gogoratzen dituenen artean, bere zifrak hartuta ikusi da, erabilera aldatu egin dela, baino beherakada exageratua ez da egon. Azkenean, azken momentuko berriak ikusteko webuneetara bideratu behar garelako. Handiak agian pizka bat aguantatuko dute tiroi hau, baina esan dudan bezala txikiak eta ertainak, hau da, batez ere soldata ezin aldutena ordaindu, ez badaukate diru sarrerak publizitatean eta horrelako gauzetan, eta beren asmoa da berriak, baina ez dituzte berriak inventatzen, ez dute kasetaritza puro bat egiten, baizik eta berriak hartzen dute agentzia batengatik edo agian iturri batzuk dauzkate, baina esain beste. Agian kontatzen duten baino berriak inventatu. Bai. Esan behar dizut ere, edo uste dute komenigarria eta hor ez dago balio erantzi asko. Claro, hor dago beste kontua, baina baita ere, uste dut bi alde daudela honetan. Batetik, erabiltzaileak gure irizpideak ere taularatu behar ditugula, hau da, nahi badugu komunikabide anitzak izatea eta, handien etaz aparte, eta handiak badaki euskigu ze arazo edo ze sesgo edo ze kontu dituzten, nahi badu ditugu komunikabide txikiak edo ertainak, bertokoak eta de nicho eta bar, horiek ere kontsumitu behar ditugu. Alde batetik. Bestetik, ezin dira komunikabide enpresak sortu dirurik gabe eta langilerik gabe. Orduan, hor dago pizkat oreka. Gu herritar bezala agian esfortu ere egin behar dugula adimen artifizialaz aparte iturrietara juteko, bestetik ez badaukazu dirurik egunkari bat sortzeko, ez sortu egunkari bat.
Bai, En fin. hor dago gakoa. Azkenean modelo honekin ze motatako edukiak jarraituko dira egiten. Eduki originalak, eduki propioak, eta zu bakarrik egin aldituzunak. Oda, zure edukia edozeinek kopiatu ahal badu, adimen artifiziala segundutan egiten du. Claro. Orduan, bakarrik hor geratuko dira, eta beste palo bat hor ez duguna aukitu dela youtuberrak. Eta bideo tutorial edo horrelako gauzak erakutsiko dizut nola egin hau eta hau eta hau eta hau. Eta azkenean, 5 minutuko bideo bat ikusi alzenun, edo 5, edo 6, edo 10, edo gehi, ez dut esango zen bat, edo zein gauza egiteko, azkenean, adimen artifizialak laburtzen dizu minutu batean, ezatzen dizu, pauso, 1, 2, 3, 4, egin hau, eta hau, erosi, hau, eta hau. Eta 20 minutuko denbora galduko dizu bideo bat ikusten? Ez da bost ere. Berez, esango nizuke... Zera, bideotutorialen generoa hilda zegoela lehenengo momentu. Bueno. Kontzeptu bezala. Bueno. Egia da ere, bueno... Badago bideo bat Euska Digitalen kanalean esaten duela, esetz? Zergatik ez erosi Xiaomiko... Baina hori zen bideotutorial bat, hori zen gomendio bat. Bai, bueno, azkenean, gomendio... Begira, Euskadi gainera sartu naiz Euskadi. Eta gure esperimentuak ordenagailuak muntatzen, eta horrelako... Horretan, sartu naiz, eta... ikusten dira programa baino gehiago. De hecho, bisita gehien daukan bideoa da hori gomendio, edo ez gomendio bat, egin genuna Antigomendio 2008an, baino bigarrena da tutorial bat, da bideo esperientzial bat dela ni nola egin nuen nire etxeko sarea. Eta hori zergatik ikusten duzu, zu agian zure etxea ere pentsatzen ari zarelako horrelako gauza montatzeko, eta ikusi nahi duzu nola pertsona bat egiten duen. Claro, ni eman nuen informazioa ez zen originala. Egia da ere edo norrek egin aldu bere etxean. Claro, edo norrek egin aldu bere etxean, eta gainera ni manuen informazioa gaur egun adimen artifizial batek ematen dizu. Egia da ere 53 minutuko bideo bat dela, increíble, eta lehenengo minututik aurrera bakarrik 40 gutxi gora bera geratu dela ikusten, 8.000 bisitarien artetik. Bueno, niri ustez horrelako bideoak ja minutua kontauta dauzkate. Jarraitzeko bizitak izaten, hor jarraituko dute, baina bizitak izaten. Bueno, orduan, azkenean, ze bilatuko duzu YouTubeen edo zein iturrian adimen artifizialak eman ezin duena, lehenengo eta behin, eduki esklusiboak, hau da, zu bakarrik izan, esklusiba daukazu, inor ezin du kontatu, zu bakarrik daukazu informazio hori, edo kontatzeko modua. Hau da, pertsona batek kontatzen du modu batean zu gustatzen zaizuna. Tipo Ibai edo horrelako zerbait, agian edukia ez da originala, baina zuk ikusi nahi duzu iruzkin bat, edo iruzkin bat, pertsona honena. Bai. Eta ja. Eta ja, iritziak pertsonak entzun nahi dituzunak, edo edukiak pertsona hori bakarrik dauzkatenak. Bai. Eta agur. Gainera esan behar dizut, Euska Digitaleko kanal jorratu ditugun genero guztien artean, bisita gehienak dituena da domotika. Ez dut ulertzen zergatik. Berez, bideojokoei buruzko elkarrizketak egin ditugulako adibidez, eta haiek top 10ean dauela dela Anagusen seri Baldur's Gate 3ko lankiederei egin genion elkarrizketa, baino besteak dira batez ere domotikazkoak, Eskalestrikaarena 11. postuan dago, orduan ondo, baino en fin, dirudienez domotika arrakasta nahiko daukala YouTubeen. Ez dut ulertzen bereziki zergatik, baino hor dago. Bai, agian Mark Zuckerberg domotikan inbertitu behar zuen metabertsoan baino. Hor dauka. Bai, Metaportal TV.
claro, nahaztu dut, pentsatzen nuen hor dauka Alexa, ez da hori, ez da tipo hori. Bueno, en fin, kontu guzti hauek jorratuta, uste dut merezi duela ere gurean gertatzen ari diren gauzak komentatzea, haien artean, Europa mailan gertatzen ari dena. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Eta kasu honetan kontatu behar dugu elkarte batek Europako batzordeari eskatzen diola telebista konektatuak eta laguntzaile virtualak DM-an Digital Digital Monopoly Act honetan sartzeko. Telebista adimenduek eta laguntzaile virtualen sistema eragileak lehen bailen aurautzeko eskatu dio Europako telebista komertzialen elkarteak Europako batzordeari eta konkretutki Teresa Rivera dela Europako batzordearen presidente ordeari bidali diote gutun bat komentatuz, Google, Amazon eta Samsung sarbide zaindari izendatzea egin behar dela. Helburua da Europar Batasuneko merkatuaren ia 60% kontrolatzen dituztela hiru enpresa hoien baldintza bidegabeak esartzea edo tokiko edabideen aurrean beren edukiak bultzatzea saihestea. Batez ere, esandakoa, telebista adimenduen arloan, azken finean pantailetako sarbidea eta hotzbidezko bilaketak menderatzen dituztelako enpresa hauek eta modu batean edo bestean ahalmena dutelako zer ikusten den erabakitzeko. Elkarte honek dionez, horrek arriskuan jartzen du benetako lehia eta informazio aniztasuna. Zuzenduko dizut, Inigo, ez da media, ez da monopoli, ere da markets, merkatuak. Egia da, markatu. Memoria asko mentatuet, eta hori da nire memoriaren arazoa. Dena den, izue ze araudiri buruz hitz egiten ari dugun, eta azken finean, bete behar asko sartzen ditu gatekeeper hoien figuran, eta esango nuke, azken hilabetetan edo azken urtetan ikusi ditugun mugimenduak kontuan hartuta gomendagarria dela. Hau da, telebista gure telebista guztiak direla telebista inteligenteak edo eta Googleekin datozte, orduan esango nuke guztiak Amazon edo Samsungeko telebistaz aparte, beste guztiak Google TVrekin etortzen dira eta iragarkiak jartzen dituzte eta edukien gomendioak iragarkiak, orduan hori ere modu batean edo bestean benetako lehiaren kontra egin leike. Eta informazioa jaso dezakete, zein dira kontsumitzaileen harrerak edo nola konportamenduak serie edo pelikula hau edo iturak, esan duzun bezala kontsumitzaileen gustoak eta hori baita ere ematen diote datuak beste edukiak esan dugun bezala gomendatzeko edo iragarkiak egiteko ikusi hau edo ikusi bestea eta zu hor sartu nahi bazara edukiak produzitzen duen kate bat edo aplikazio bat bezala hor pizka bat arazoak izan aldituzu hori publizitatea egiterakoan edo ikusleak, ez? Zura natzerakoan, claro. Eta gainera, adibidez, aste hauetan, Radio Televisión Española, EITBek egin dituen mugimenduak horretara ere bideratu dira. Hau da, enpresa handi hauek bideratzen ari badituzte erabiltzaileak leku batera edo bestera, akordioetara heldu behar gara enpresa hoiekin, gure kateak hor ere egoteko. Radio Televisión Española duela aste batzuk sartu zuen bere kanal guztiak usteet Prime Videon eta EITB horretara doa, sortu delako EITB bat on eta EITB bi on baita ere plataformetan, ez bakarrik Movistar, Orange, Vodafone eta bietan, baizik eta baita ere Prime Video eta etorkizunen batean altzen badute Netflix edo bestelako
batzuetan kate horiek Bai. izateko eta presentzia hori ere izateko. Claro, aipatu ditugun biak dira enpresa handiak eta gainera publikoak, hau da, ahalmen hori daukate bere edukiak bultzatzeko akordioetara heltzeko. Bai. Baino, ez da raro azkenean streaming eta video on demand sistema nagusietan kanalak ikustea batzuk doainik edo zure suskripzioarekin sartuta, baina beste batzuk aparte kontratatzeko. Orduan, agian hori izango da gure ikusentzunezko merkatuaren etorkizuna. Espero dut ezetz. Hau da, plataforma gaien artean akordioetara heltzea, bai, baino telebista pizten duzun momentutik ja enpresa batek bere akordioekin eta bere interesekin bideratzea zure kontsumoa, nik kasu honetan ados nago elkarte honekin eta bere eskaerarekin hori alden einean saiestu behar dela. Eta bertoko beste berriak jorratuko dugu ere, ez dela berez berria, hau da, iradi ekimen hau ja existitzen zelako, eta ja duela urte nahiko asko komentatu genuen ere, Durangoko azoka ospatu zenean Izarkome egin zuela beste agente batzuekin batera informe bat hitz egiten pantailen erabilerari buruz ikastetxetan, eta duela nahiko urte baita Libresale eta beste agente batzuk ere sartu ziren Eusko Jaurlaritzari konbentzitzera monopolio handietaz aparte sistema informatikoak sortu ahal zirela gure datuak edo kasu honetan ikastetxeko ikasle eta irakasleen datuak kudeatzeko modu lokalean, hemen bertan eta enpresa teknologiko handietaz aparte. Hori duela urte nahiko bideratu zen iradi deitzen den ekimen batean, eta aste honetan Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailak mugarri garrantzitu bat ezarri du Euskadiko hezkuntza sistemaren digitalizazioan. 2030 urterako ikastetxeen erdiak Google Workplace, Google Workplace for Education deitzen den ekosistema ustea eta iradira pasatzea. Azkenean iradi dela hainbat aplikazioen aplikazioak bateratzeko ekimen hori. Neurri honen helburu nagusia burujabetza digitala indartzea eta ikasleen zein irakasleen datuak askoz gehiago kontrolatzea hemen bertan. Niri alde batetik ondo iruditzen zait, por supuesto, beste batetik me da un poco de rabia. Zezkenean, hainbat urte eta hainbat protesta eta hainbat indar eta hainbat ekimen sortu behar dira gauza oso logikoak aurrera emateko. Hau da, ikastetxe pribatuetan, ez dugu ezer esango edo kontzertatuetan, baino publikoetan bapatean planteatzea Google'i hainbat datu eta hainbat errekurtso ematea ikastetxe bakoitzean ez zeukan zentzurik lehenengo momentutik. Eta lehenengo momentutik Eusko Jaurlaritzari Libresalekoek adibidez esan zioten. Orduan, zergatik eitxon behar ditugu ez dakit zenbat urte, memoriaz esango dizut 10, baina uste dut gehiago direla, honi buelta emateko eta logikoena egiteko dela adingabeen datuak hemen kudeatzea. Agian alferkeria edo inertzia da arrazoia horrelako gauzak egiteko, zen azkenean errestasuna, alferkeria, eta hori erakunde guztietan gertatzen da, ez bakarrik publikoetan, baita pribatuetan eren dago momentu bat non ikusi behar duzu plataforma bat existitzen dena eta agian diru
asko ez dizuena eskatzen erabiltzeko, edo beste aldetik zu plataforma propio bat izan egiteko gauza berdina, baina diru gehiago gastatu behar duzu zen, inbertsio propioa egin behar duzu, eta hori guztia. Eta Oralde nagusi bat dago, enpresa pribatuetan edo organizazio pribatuetan egin aldute nahi dutena, legea betez, baina egin aldute nahi dutena, arlo publikoan enpresa batek edo enpresa batzuk saltzen dituztenaz aparte eta dirua bera begiratzeaz aparte ere ikusi behar da ze eragin ekonomiko, sozial eta legal dauzkaten gauzak. Orduan horri begira en fin, ezin dugu ukatu lehenik eta behin, hori datuen erabileraren arazoa, eta bestetik, azpiegitura bat behar dela, adibidez, iradi proiektu hau aurrera emateko, serbidoreak behar dira, argi dago, eta egiek bere dirutza gastatuko du servidore hauek jartzen eta mantentzen. Baino, zein da horren onura, edo zer ekiditen dugun, edo zein da horren behaldea esango genuke. Hor jarriko dugu atzamarra zergatia. Hau da, ez bakarrik gauza arrazoi ekonomikoak hori pribatuan zuk esan duzun bezala baloratuko dute, publikoan agian ezain beste, baina zergatia egon behar da. Hau da, kontaketa edo gazteleaz esaten den bezala el relato. No, bai. El relato. Bai, zen, azkenean arrazoi politikoak direnean, eta zuk esan duzun bezala gauza sozial bat denean, politikoak ematen dute bere, nola esan dugu, brazo a torcer, edo juten dira hildo hietatik, non kontaketa hortik doazenean. Hau da, zergatik egin dituzte adibidez, pantailak sartu eskoletan eta orain kentzen ari dira. Zergatik? Gehienezko jendea bereganatu duelako kontaketa bat, non 10 urte lehenago pantailak ziren salbatuko zutena hezkuntza, eta 10 urte geroago pantailak dira el demonio. Eta orduan, jendea doa horren kontaketaren atzean, eta berriro ere, zergatik orain egiten ari da mugimendu hau? Orain agertu delako kontaketa berri bat eta hitz berri bat, dira subiranotasun digitala. Nork hitz egin zuen orain dela 10 urte, subiranotasun digitala, odeia justu asmatu zenean, bizka bat, agian ezen 2016an, zen 2012an, odeia asmatu zenean, nor kontxo hitz egiten zuen, subiranotasun digitala importa zaio 10, eta zu esan dezkezu, 2, 3, 4 pertsonak hor zeuden pioneros esaten, hori ezin zera egin, 4 eta pankarta bat. Baina gizartea kontaketa bat bereganatzen duenean, hor dago politikaria esateko, Andale, hau eginda popularra... Baina hori gertatzen da guztiarekin, hau da, erretzen duen jendearekin baita ere gertatzen zen, eta beste 10.000 gauzarekin. Noiz mugitzen dira enpresa pribatuak? Dirua bagoenean. Hau da, diru gehiago irabazten badugu estrategia honekin, egiten dugu, eta bestela, punto. Noiz mugitzen dira politikariak botoak daudenean. Claro. Bai, horrela da. Baina hori errealitatea izan da, penagarria da, niretzat penagarria da. Por cierto, pertsonak edo kolektibak aipatu, ez dakit Gorka Julio gure programa entzuten duen edo ez, besarkada bat entzuten badu programa hau, esan behar dizut, bera izan zela nire kasuan, hitz hori ezaguretaraztea eman zidana, subiranotasun digitalaena, duela 10 urte baino gehiago, orduan, horretan gaude, baino, en fin, zure analizia zuzena izan arren, uste dut nirea ere baliogarria dela hori esaten, ez? Iruditzen zaidala, benetan penagarria alde teknikoak alde batera utzita, politikariak bere politikak bideratzea bakarrik populartasunetik.
Bai. Ez da niretzat egiteko moda proposena. Bueno, kasu honetan baita ere refranero hartu dezakegu esateko más vale tarde que nunca. Más vale tarde que nunca. Hori egia da, más vale tarde que nunca, baino berandu ez etortzea, inoiz etortzea baino beago. Bai, baino nire sensazio azken urteetan da, orokorrean berandu goazela gauza askoetan, gehiegitan ez bakarrik teknologian, baita ere beste kontuetan. Egia da ere azken urteetan agian teknologiari buruz eta orokorrean bizitzari buruz ikuspuntu kritikoago bat daukadala izan leike, baina, en fin, adimen artifizialarekin ikusiko dugu urrengo urteetan, imaginatzen dut. Adimen artifizialetik, regulazioa eta hori guzti. Behin baino gehiagotan komentatu dugu, ez dela gauz kanpana bat, baino olako zerbait, batean proiektu asko eta ekimen asko eta gauz asko agertzen dira, eta bietatik geratuko dira filtro bat egingo da. Machine learning eta programazioan eta informatikan beran eta ordenagailu kuantikoekin. Erraminta horiek igual bai geratuko direla. Adimen artifizialaren erabilera orokorra nik uste dut atxea pausu bat emango duela. Urrengo ez dakitu gehi urteetan esango nuke. En fin, hau guztia kontatzeko geneukan, esaldi bat, bukaerako esaldi bat esango zenuela, aipatu duzu? Ja esan dut, bukatu nahi baduzu bukatu esan duzu. Onaino kontatzeko geneukan guztia. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu info@sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Esan dako, oraino Sarean Zearen edizio hau, berriz beteta egon dena ez nuke esango, baino bai gure iruzkin eta iritziez beteta. Borja Arbos, eskerrik asko gurekin bat egiteagatik programanetan ere. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi urrengo programan arte. Eskerrik asko baita ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan dagoena eta irratietan dauden teknikari eta produkzio taldei gure programaren emisioa posible egiteagatik. Urrengo saioa 2 aste barru eta bitartean sareanzehar.eusen daude gure programa guztiak. Ondo izan, agur!